Eon, pixka bat, a ber. Mokok esaten duena. Denok, borobil handi bat egin, eskuetatik eutxi hori da. Eta orain, moko bezala egingo dezute. Ikusi. Bi beso gora, esku bakoitzeko behatz bat ondo txentxe jarri, eta horrela jarrita egiten dezute. Bi gora eta bi iriki, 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 oso ondo! Venga, eta orain, bigarren pausoa. Eskua gerrian, hankak irikiak, eta ipurdia moitzera, rikirriraka, rikirrira. Ipurdia moitu, rikirriraka, buelta erdilla. Hop, rikirriraka, ipurdia moitu, rikirriraka, buelta erdilla. Oso do. Hirugarrena eta azkena. Eskuak atzian, burua bera, eta hankekin iriki eta itxi. Iriki eta itxi. Eskuak atzian, burua bera, iriki eta itxi. Iriki eta itxi. Txalo, handi bat. Bueno, ba orain, berdina, baina musikarekin.